beti izan da lan irametza Champions bat irabazti, eh? Orduan beti ukikot gogoan ba, nire lehenengo Champions azelan emontzan. Baina nitzako kompetizio oso espeziala da eta beti izan da nitzako Championsen jolaztie lo maksimo da eta bainera Lionegaz badan hori nobeto. Partidu ez lan plantie gendun perfecto ezen zala. Goizen bat zarratzen barruko espazizoak eurek komodo ez egoteko. Eta be bai partidu agresibu eitzi, nik uste dut ez da usela oso itxute horretara, eta intensiade oso altu egaz, eta fizikoki nik uste dut be bai apurri gainetik egon ginela. Eta nik uste dut horrek izan ziela klabiek, eta be bai esperientzi zen itzako oso punto importanti da. Ze, naiz eta afizino guzti zean egon Bartzelona animetan, ez da hit, pasan urtien ez irabazi, gauza asko kontra egon ziren, baina behin futbol hasten da nien ikuste dut hor aurrera pauso handi zen momentuak. Zela izen, behin amaitu zen nien partidua zelan dana batera ospatu gendun, nik uste dut horrek demostretzen da bela zelako tali garen oso batute temporada zikeratik. Hori da nik uste dut klabie ba, Champions irabazteko. Gehiz esan zto jakin lehenengo euskaldunen zela irabazten, baina arro egoteko oso zer da nik uste dut bide luzi izan da laun altzeko, oso momentu berezize bai ba, familiz egaz eta lagunek azbizitzeko, eta espero dut ba, gehiz hau betorti, Oso leku honien nau, oso jente onagaz inguratute, eta nik uste dut hau prinsipioa bakarri dela, eta espero dugu ba, urtiek paseala ba, pare bat gehiz hau lortzien. Nik uste dut oso egoera honien gauzela, ba, behin Champions-a irabazitze, ba, bi partidu geratzen die. Eta nik uste dut aukeri eukinde ligi euren kanpoan irabazti ebe bai gure rival maksimoan kontra oso importanti izango zala. Eta nik uste dut prepareta gauzela horretarako. Niaman herrialdi defendi dut ieritzako bebezo zer oso arrogoteko da. Eta bebai txikitzatik uda oso apasetan lan lenguzuekaz Holandan, beti Holandako kamizetiaz. Orduan ez da momentu bateko gauzie, baizik eta urtiekia. Eta nintzako aukerie agertu zanien, eneban tarde guazko erabakize hartzen, ze bebai holako selekzio batek asko gure dutzu nien, daur momentuen hori bineban, orduan hori zen zan klabie, ba, bai jokalari batzuk partetik eta bai entrenadoran aldetik. Ba. Zer eskein iztien eta hori beharra neu eurek askuti ba, horrek bultzatu zuten. Nire ametxetariko bat da, ba, Europe bat jolazti, eta espero dugu papelo nahi itzi. Eta momentuen oso ondo topetan naz, nik uste dut fizikoki inozen azelago nahi nondo. Orduan, ba, aprobetxeben bihot bebaiz, bi kompetizio konpagineko guz egizen, ligi amaitzuta segizen Europe ora. Nire nago itxute, orduen ondo prepare bihu, nire fisiakaz, nire preparador fisikoakaz. Danon hartien balau euskaldun egoti, azken nien ikusten da dauen nivela, hain bai gaztiek datoz atzitik eta danak guten nire selekzioagaz, talde handizetan sinatzen, orduen ez da ezebez barri ze, baina bai zozer importanti da euskal errezentzako ba, olako askuntzi ikusti.